UPN eta PSN-ren San Fermin txikito jaien politizazio akusazioak baztertu ditu udaleko lehendakaritza batzordearen gehiengoak EH Bildu, Gero Abai, Arantzadi eta Izquierda Ezkerrak. Iruñako merkataritza erosketa baino gehiago kanpaina berria aurkeztu dute gaur udaletxeko plazan. Hilen oroitarria eraisteko herri ekimena aurkeztu da gaur Iruñan. 100 atxikimendu ditu ekimenak hauen artean hildakoen senideak, kirol, politika, zinema, musika, literatura, sindikatu eta mugimendu sozialetako ordezkariak. Bizikletan edanda joateagatik 17 laguni isuna, ibilgailu baten gainean joateak arrisku handitu dezakelako autoan joatea bezain besteko isuna jaso dute bizikleta gainean edanda joan direnek. 500.000 euro arteko zigorra jarri dizkieten. Iruñeko udalak eta Euskaltzaindiak hitzarmen bat sinatu dute, euskara hirian normalizatu eta sustatzeko. Udalak 12.000 euroko laguntza emango dio Euskaltzaindiari 2008an. Giza eskubideen aldeko aktivista afrikarrek irabazi dute nazioarteko elkartasuna 16. Nafarroa saria. Ingurumen sailak eta Endesak lankidetzarako hitzarmen bat sinatu dute elektrokuzio eta talka arriskua murrizteko hegazti faunari. Eba García Balaguer Andreak ingurumen eta lurralde antolamentuko zuzendari nagusiak eta Ignacio Montaner jaunak Endesako zuzendari nagusiak Aragoin hitzarmena sinatu dute gaur goizean. Zer moduz, guazen irailaren 25ko titularrekin. Udaleko lehendakaritza batzordearen gehiengoak UPN eta PSN taldeek jaso dituzten San Fermin txikito besten politizazio salaketak baztertu ditu. Iruñako udalaren lehendakaritza batzordean zenbait gai solastu ziren astelehen goizean. UPN eta PSNek San Fermin txikitoren politizazioa gainean aurkeztutako adierazpenak baztertu dituzte EH Bildu, Gero Abai, Arantzadi eta Izquierda Ezkerrak. San Fermin aldapen jai programan etaren inguruko ekitaldi politikoak zeudela eta eskatu diote zehazki udaleko kultur eta parte hartze alorreri diruz ez laguntzeko jai hauek. Alkateari eta segurtasun zinegotziari salatu dituzte eta kiden inguruko kartela argazki eta materialak egotia zenbait jaigunetan eta udaletik ezer gutxi egitea honen aurrean. Udalak bestetik baztertu ditu adierazpenak, bestak arrakastatsuak izan dira, ez da terrorismo goraipen berezirik izan eta erregionalisten jarrera gehiegikeria da. Gaur Iruñeko merkataritza erosketak baino gehiago deritzon kanpaina aurkeztu egin da. Iruñako merkataritza erosketa baino gehiago kanpaina berria aurkeztu dute gaur udaletxeko plazan. Prentsaurrekoan azaldu dituzte kanpainaren inguruko xehetasunak. Kanpaina hau plan estrategikoaren baitan kokatzen da, Iruñak kalitatezko saltokiak ditu eta plan honen helburuetariko bat da hiriko merkataritza ezagutaraztea, balorean jartzea eta eskaintzen duena jakinaraztea. Kasu hontan, 40.000 poltsen banaketaren bitartez hiriak duen merkataritza marka ezagutarazi nahi dugu. Irribarre bat da. Iruñeko merkataritza erostea baino gehiago dela esan nahi dugu. Irribarre honek biribiltzen du gure denden izaera. Badira atseginak, tratu pertsonala, gertukoa eta profesionala eskaintzen ditulako. Gaur ere Iruñean hilen oroitarria eraisteko herri ekimena aurkeztu da. 100 atximendu ditu, haien artean hildakoen senideak, kirol, politika, zinema, musika, literatura, sindikatu eta mugimendu sozialetako ordezkariak. Hilen oroitarria eraisteko herri ekimena aurkeztu da gaur Iruñan. 100 personetik gora bat egin dute ekimenarekin. Hauen artean, eraildakoen senideak, kirola, politika, zinema, musika, literatura, sindikatu eta mugimendu sozialetako ordezkariak. Udaletxeko plazan irakurri dute ondorengo manifestua. Honako Nafarroak gurutzadan eroritako bere hilei, erorien monumentoa. Monumentuaren eraisketari buruzko adierazpena sinatu dugun pertsonek aipatu adierazpenaren ezabapena hasteko jardun egoki eta beharrezkoei berehala ekiteko eskaera luzatzen diegu erakunde publiko erantzulei, Iruñeko udala, parlamentua eta Nafarroako gobernua.
Gure eskaera honako arrazoietan oinarritzen da. Arrazoi demokratikoak. Nola haiek piztutako sarraski gerra bitartean, ala ondorengo Frankoren diktaduran burututako genozidioaren eta altxamendu armatu basatiaren bi buruzagi eta zuzendari nagusienetakoren omenean egindako hileta panteoi erraldoi gisa diseinatu eta jaso zuen fascismoak martiri bilakatutako Nafarroa haien kausaren alde monopolizatzeko. 17 lagunek isuna jaso dute bizikletan edanda ibili izanagatik. Ibilgailu baten gainean joateak arriskua handitu ahal duenez gero, autoan joatea bezain besteko zigorra jarri diete. 500 eta 1000 euro artekoa. Ibilgailu baten gainean joateak arrisko handitu dezakelako, autoan joatea bezain besteko isuna jaso dute bizikleta gainean edanda joan direnek. 500 eta 1000 euro arteko zigorrak jarri dizkieten. Proportzionaltasuna eskatzen dute bizikletaren gainean doazen herritarrek. Motordun ibilgailu batean joatea bezain besteko isuna ezartzen zaie motorrik ez duten bizikletan joaten direnei, hori gehiegizkoa eta logikari gabea dela salatu dute bizikletaren aldeko kolektibo zenbaitek. Arau austerik eragiten badu bizikletaren gainean doanak zigorra jaso beharko du, baina bai proportzionala behar du izan, ez du arrisku bera eragiten bizikleta batek edota motordun auto batek adierazi duten. Aurten 17 lagunek jasan dute 500 eta 1000 euro arteko isuna bizikletaren gainean edanda joateagatik. Iruñan izan dira kasu horiek guztiak. Motordun ibilgailuan doanaren tasa berak eragiten du isuna bizikletaren gainean doanarentzat ere. 0,25 miligramo arnaz litro bakoitzeko. 200 euroko isuna izan dezake bizikletan aurikularra jarrita doanak. Udaltzaingoak egindako azken kanpainan 10 laguni jarri zien isuna musika entzuten joateagatik bizikletaren gainean. Kanpaina horretan berean 4.605 autori ere egin zitzaien jarraimendua eta 31 gidariri isuna jarri zeten gidatzen zirelarik telefonoan ere bazindoa zelako. Iruñeko udalak eta euskaltzaindiak hitzarmen bat sinatu dute euskera hirian normalizatu eta sustatzeko. Gauzak honela udalak 12.000 euroko laguntza emango dio euskaltzaindiari. Iruñeko udalak eta euskaltzaindiak hitzarmen bat sinatu dute euskara hirian normalizatu eta sustatze aldera. Udalak guztira 12.000 euro emango dizkie euskaltzaindiari 2018 urte honetan herritarren artean hizkuntza sustatzeko jarduerak egin ditzan. Hala hiztun kopuruarekin lotutakoak nola hizkuntza erabileraren kalitate linguistikoa ardatz dutenak. Hitzarmena Joseba Asiron Iruñako alkateak eta Andres Urrutia euskaltzainburuak sinatu dute. Sinatutako testuan jasotakoarekin bat euskaltzaindia Iruñeko udalari aholkularitza emateko zereginetan arituko da. Euskerarekin zerikusirik duten hizkuntza aferez bezain batean. Halaber, erakundeak hizkuntzaren inguruko zerbitzuak emanen ditu, hala bere bulego nagusietatik, nola Iruñan daukan Nafarroko ordezkaritzatik. Herritarrek halakoak eskatu hala, argibideak eta hizkuntza aholkuak txostenak eta ziurtagiriak. Hitzarmenean ezarritakoarekin bat euskaltzaindiak kultur edapenerako jarduerak, ikastaroak, hitzaldiak eta abar bultzatuko ditu. Erakunde eta elkartekin elkarlanean. Euskaltzaindiak Iruñeko udalari emanen dizkio sustatzen dituen argitalpen, aldizkari edo edizio bakoitzaren 11 ale. Beti ere halakoak hitzarmenaren esparruari dagozkion gaiei buruzkoak baldin badira. Argitalpen hoien hartzailea Iruñeko udal liburutegi publikoa izango da eta udaleko euskera zerbitzua. Giza eskubideen aldeko aktivista afrikarrek nazioarteko elkartasunaren 16. Nafarroa saria irabazi dute. Teresa Katxindamoto, Ulo Gillabert, Victoria Nianjura eta Oumou Selsek dira 25.000 euroko golardoa jasoko duten onuradunek. Teresa Katxindamoto, Ulo Gillabert, Victoria Nianjura eta Oumou Selseken lan abiltzen duen emakume afrikarrak eta giza eskubideak Afrikan deritzon hautagaitza da. Nafarroko gobernuak eta laboral kutxak 25.000 euroko diruzko sarirekin deitu eta Nafarroko jauregian ebatzi den
nazioarteko elkartasunaren 16. Nafarroa sariren irabazlea. Epaimahaiak aurten aurkezturiko 13 hautagaitzen artean erabaki behar izan du. Nazio Batuen 2030erainoko agendan bildutako garapen iraunkorreko helburuak lortzen lagundu duten personen, gobernuz kanpoko erakunden edo erakunden lana eta ibilbidea aitortzea da sari honen helburua. Miguel Indurain Larraia buru epaia hartu duen epaimahaia honako hauek osatu dute. Miguel Laparra Navarro, Nafarroako gobernuko eskubide sozialetako lehendakari ordea. Javier Kortajarena Goñi, Laboral Kutxako lurralde zuzendaria. Paloma Beskansa Miguel, Nafarroko Unibertsitate Publikoko irakaslea. Maria Victoria Bidaurre Garcés Amednako lehendakaria. Maria Jesus Castillejo Samitier kazetaria eta Javier Pagola Lorente kazetaria. Idazkaria Andrés Carbonero Martínez izan da Nafarroko gobernuaren izenean. Saritutako hautagaitzarekin batera beste hauek ere finalistak izan dira. Tunkin Burmese Rogina Organización erakundeko lehendakaria eta Jalotrus gatazkan edo gatazka ondoko egoeran dauden herrialdetan personen aurkako minak lehertu gabeko munizioak naiz asmaturiko lehergailuak entzeko lanetan espezializatuta dagoen erakunde neutral, imparzial eta independentea. Afrika Etxea Partzuergoak Teresa Katxindamoto, Ulo Gilaber, Victoria Nianjura eta Oumou Salsek emakume nabarmenak bilduz proposatu duen emakume afrikarrak eta giza eskubideak Afrikan hautagaitza da nazioarteko elkartasunaren 16. Nafarroa sariren irabazlea. Emakume hoiek guztiek Malawi, Senegal, Uganda eta Mali bezalako herrialdetan lan egiten dute. Emakume eta haurren eskubideak defendatzeko eta gatazketan bakea lortzeko. Afrika Etxeko zuzendari nagusiak hautagaitza aurkezteko gutunean adierazi zuenez, emakumea da munduaren motorra, eta hori ere are begi bistakoagoa da Afrikan. Bertan, emakumeak dira giza eskubideak aintzat hartuko dituen mundu hobe eta zuzenagoaren aldeko gizarte aldaketa guztien buru. Zer hobe Afrikako kontinentearen onena irudikatzen duten 4 emakumeren arteko baterako hautagaitza aurkeztea baino. 4 emakume hauek gizartea duintzearen alde borroka egiten dute giza eskubideen defensatik eta kontinenteko 4 muturretatik borroka egin ere. Haien lanak emakume eta haurren babesa du ardatz, izan ere gerra edo gatazka armatuen eraginez, zein inondik inora sostengatzerik ez duten edo ezkutuko interesen mesedetako ohitura eta tradizion ondorioz, hoiexek dira oinarrizko eskubideak maizenik urratu ohi zaizkienak. Teresa Katxindamoto, indar biziko eta diskrezio handiko emakumea, Malawin populaziorik handienetakoa duen Dezda barrutiko gobernatzailea da, eta haren borrokak haurren arteko ezkontzak errotik ezabatzea du ardatz eta helburua. 3 urtetan 2000 ezkontza baino gehiago geldiaraztea lortu du. Dezda Afrika hegoaldeko Malawi estatua osatzen duten 27 barrutietako bat da eta horko gobernatzailea izendatu zutenetik, Teresa Katxindamotok eskualdeko herrixkarik urrunenenak ere bisitatu ditu haurren arteko ezkontzak eta nesken naiz neskatilen sexu astapenetarako erritualak saihesteko. Katxindamoto berak adierazi duenez, 27 urtez lan egin dut bulego idazkari nagusi bezala harik eta duela 14 urte aita hil eta buruzagitzaz jabetu behar izan nuen arte. Haurren arteko ezkontza tradizio zaharkitua da, nire ustez tradizio kaltegarria neska edo mutilarentzat eta baita Malawirentzat ere, giza eskubideak eta bereziki hezkuntza izateko eskubidea urratzen duen heinean. Gure tradizioa frogatu duenez neskatilak ezkontzen direnean, eskola utzi ohi dutela behin betiko eta senarraren etxera aldatzen dela etxeko lanez eta seme-alabez arduratzeko. Ulo Gilabert, haurren eskubideak defendatzen ditu bereziki Senegalen helduek eragindako salerosketaren edo esplotazio ekonomikoaren biktima diren haur eskaleenak, talibesak. Senegalen jaio zen, haurtzarotik idazketaren eta literaturaren zale amorratua izan da, baita arte eta kultura afrikarraren zalea da, eta munduko hainbat lekutan bizi izan da. Senegalen,
Bolikostan, Frantzian, Reunion uhartean, Quebecen, baina jatorri afrikarrei uko egin gabe. Frantziako enpresen konsultore lanetan jardun ondoren, Afrikaren indarra frogatzea xede duen argitaletxea sortzeari ekin zion. 2002an, Senegalera itzuli eta Nubi Arts deritzon kultur esparru eta arte galeria eratu zuen Dakarren. Panafrikar porrokatua izanik, Renaissance Afrikan mugimenduaren aldeko aktivista da eta interneteko Bons Nouvelles Afrika aldizkarian naiz Afrika kontzientzia topaketetan parte hartu ohi du. Afrikaren berpizkundearen aldeko monumentuan hilean behin eskaintzen dituen hitzaldiekin. Victoria Niahungura, Victoria aktivista ugandarraren esanetan gobernuek haurrak babestu beharrean haien haurtzaroa ebastera utzi ohi dute. Halaxe gertatu zitzaion 36 urte dituen emakume honi, izan ere 1986an 14 urte zituela jaunaren erresistentziarako armada zeritzon talde paramilitarrera baitu zuten San Maris College ikastetxean. Monja batek eta irakasle batek egindako negoziazioi esker baituriko 139 neska gaztetatik 109 familiekin itzuli ahal izan ziren. Baina Victoria etzen haien artekoa izan, eta preso eduki zuten 8 urtez, ihes egitea lortu zuen arte. Bortxatuta eta miliziako buruzagi batekin ezkontzera behartuta, Hego Sudanera eraman zuten 1987an. Bertan mutilak soldadu eta neskak esklabu sexualak bihurtzen zituzten, taldeko kidei seme gehiago eman zitzaizkien. Era askotako torturak eta gizagabekeriak eragin zizkioten. Jipoiez gain gozea pairatu zuen, aterperi gabe bizitzera behartu zuten, bere bi semez medikuen laguntzari gabe erdi izan zen, eta militarrei bururatzen zitzaizkien humilazio guztiak jasan behar izan zituen. Oumou Salsek, Timbuktu eskualdean Malin dagoen Goundameko alkate hautatu zuten lehendabiziko aldiz 2004ko uztaian. Arez geroztik Oumou Mali berreraikitzeko konpromisori lotuta dago emakumeak gizartean naiz politika gintzan duten eginkizuna funtsezkotzat jotzen duen ikuspegi batetik begiratuta. Azken 20 urteotan Maliko gobernagarritasuna, deszentralizazioa eta lankidetzari buruzko hainbat mintegi eta hitzaldietan parte hartu izan du, baita parte hartze bidezko demokrazia lokaletik globalera. Estremismoaren indarkeriaren aurka borrokatzea eta emakumeen eskubideak bezalako gaiei buruzko nazioarteko bileretan eta horren guztiaren ondorioz hautatu zuten alkate 2009ko maiatzan. Jihadistek Maliren zati bat mende hartu zutenean 2012ko apiriletik 2013ko abuztoren bitarten Oumou Salsek alkate lanak bete ezinik egon zen. Urte horietan indarkeriaren aurkako borrokarekin bat egin zuen Afrikako mendebaldean eta Sahelen eskualdeen arteko zein mugaz gaindiko elkarrizketa eta adikidetzaren mesedetan. Oumou Salsek eskualdeari buruz egindako Europa mailako hainbat bileretako partaide izan da eta Maliren lurralde osotasuna bermatzen lagundu du. Bakeari eta berreraikuntzari dagokionez Nazio Batuek, Frankofoniaren nazioarteko erakundeak eta International Peace Instituto erakundeak Mali eta Saheleko bakearen erronkei buruz antolatutako konsultetan parte hartu du. Ingurumen sailak eta Endesak lankidetzarako hitzarmen bat sinatu dute hegazti faunak pairatzen dituen elektrokuzio eta talka arriskuak murrizteko. Gaur goizean, Eba García Balaguer Andreak ingurumen eta lurralde antolamenduko zuzendari nagusia dena eta baita Ignacio Montaner jaunak Endesako zuzendari nagusia dena ere, Aragoien hitzarmena sinatu dute. Eba García Balaguer Andreak ingurumen eta lurralde antolamenduko zuzendari nagusiak eta Ignacio Montaner jaunak Endesako zuzendari nagusiak Aragoin lankidetzarako hitzarmena sinatu dute. Linea elektrikoetan proiektu ezberdinak burutzearen bidez elektrokuzio eta talka arriskuak murrizteko edo desagerrarazteko mehatxatutako hegazti faunari. Hitzarmen honen bidez, 74 Euskarriko 6,2 kilometro inguruko linea elektrikoan esku hartuko da.
Zuzendari nagusiak dio arriskua murritz dezaketen neurriak erabiltzearen bidez hegazti fauna babesteko helburuan aurrera egingo dela. Endesak bi linea aldatzeko konpromiso hartu du, bata Kasetan eta bestea Erronkarin. Lehenbizikoan kilometro bateko aireko ibilbidea eta 33 euskarri ditu. Sofuentesetik San Isidro del Pinarera eta Nafarroan galtzoriko espezietzat hartzen den Boneli arraionaren arrisku zonan dago. Bigarrenak Laukakotx 1 kilometroko ibilbidea eta 31 euskarri ditu eta Burgitik Bidankozera doa. Galtzoriko espezie baten hots ugatzearen arrisku zonan dago. Esku hartzeak 80.280 euroko aurrekontua dauka, 2018rako sailaren aurrekontuaren kargura 34.000 euroko ekarpena egingo da eta Endesak bestalde 56.280 euroko ekarpena egingo du. Nafarroan 189 baino lehen eraikitako goi tensioko hainbat linea elektriko daude eta haien ezaugarri teknikoengatik oso arriskutsua da hegazti faunarentzat. Gainera, galtzorian dauden aztore arranoaren eta ugatzaren bizieremuan daude eta beraz haien hilkortasuna murrizteko lanen interes soziala dute. Dudarik gabe, azken urteotan hegazti ugari elektrokutatu dira linea hoietan. Galtzoriko espezie garrantzitsua direla aintzat hartuta, linea elektrikoak zuzentzeko arautegi autonomikoaz eta estatalaz harago doazen neurriak adostu dira Endesarekin, modu horretara ahalik eta emaitzarik onenak lortzeko. Gaur eguraldi eguzkitsua, haizea aldakor ibiliko da, arratsaldean iparraldetik finkatu eta indartu egingo da eta azken ordutan hego-ekialdera aldatuko da. Temperatura maksimoak igoko dira. Asteazken goizean lanbroa eta lainoa, zerua euskarbi edo laino gutxikin egongo da. Hego-ekialdeko haize bizia ibiliko da. Temperatura minimoak nahiko igo eta maksimoak nabarmen edo asko igoko dira. UPN eta PSNren San Fermin txikito jaien politizazio akusazioak baztertu ditu udaleko lehendakaritza batzordearen gehiengoak EH Bildu, Geroa Bai, Arantzadi eta Izquierda Ezkerrak. Iruñako merkataritza erosketa baino gehiago kanpaina berria aurkeztu dute gaur udaletxeko plazan. Hilen oroitarria eraisteko herri ekimena aurkeztu da gaur Iruñan. 100 atxikimendu ditu ekimenak hauen artean hildakoen senideak, kirol, politika, zinema, musika, literatura, sindikatu eta mugimendu sozialetako ordezkariak. Bizikletan edanda joateagatik 17 laguni isuna, ibilgailu baten gainean joateak arrisku handitu dezakelako autoan joatea bezain besteko isuna jaso dute bizikleta gainean edanda joan direnek. 500 eta 1.000 euro arteko zigorra jarri dizkieten. Iruñeko udalak eta Euskaltzaindiak hitzarmen bat sinatu dute, euskara hirian normalizatu eta sustatzeko. Udalak 12.000 euroko laguntza emango dio Euskaltzaindiari 2008an. Giza eskubideen aldeko aktivista afrikarrek irabazi dute nazioarteko elkartasuna 16. Nafarroa saria. Ingurumen sailak eta Endesak lankidetzarako hitzarmen bat sinatu dute elektrokuzio eta talka arriskua murrizteko hegazti faunari. Eba García Balaguer Andreak ingurumen eta lurralde antolamentuko zuzendari nagusiak eta Ignacio Montaner jaunak Endesako zuzendari nagusiak Aragoin hitzarmena sinatu dute gaur goizean.